Uda guziz bezala, Mikel eta Pascal Ostibarreko laborariek beren ardiburu beltzak mendian alazten dituzte Beltsu aldean. Naiz eta ez diren oraingoan agertu ere muuntan, hartza eta bereziki otsoak arrengurak pizten dizkie. Xifre guziak erakusten dute urbiltzen ari dela, nahi dituzte tropak hartz, tropa doblarazi zazpi sortzi urte barne, eta hori beldur erreatxe maiten dugu, eta otsoa barriatzen ari da denetan. Ez gira hortako prest, ez dugu nahi dugu orain arte bezala lanean ari zen. Paskalentzat oroitzapen txarra bere hartaldea suntsitua izan baitzen duela 3 urte Kotere aldean. Berriun ardi galdu nintuen, ez berriunek hartzak janik, baina ardi gehienak galdu nintuen ziro batean jokzin behizuten. Enoen berriz ikusi nahi olako ezenaik. Berda berriz altxatu gero berriz montatu izigarri zaila da. Azken 3 urte horietan atakarik ezpada izan iparaldean, ELB sindikatuak alerta piztu nahi du otsoari buruz batez ere. Mementoan otopigenetan da, baina pasatuko da onat, eta jadanik badira, atake batzu hor arrudi aldean. Gure galdera handia da, zer da, nor da lanjerrian egiazki otsoa, ahza, ala ahzaingoa. ELBek bere posizioa horroitarazi nahi du kohabitaziorik ez dela posiblea harrapari eta ahzainen artean, mendiaren geroa jokoan dela dio.